Egunon, eskerrik asko etortzeagatik. Pixkat ikusten duzuen bezala, iraiak 25 izan zen orain dela 75 urte. Gau, zoritxarreko gau baten, ona etorri ziren gudari batzuk hilda bukatu zutela. Tropa fascistak 21 batean sartu ziren Elgoibarren, eta hortik aurrera egin zuten hemen. Eta, hor pixkat atzera lortu zituzten beste 6 hilabetean eukitzia, baina hemen izan ziren lehenengo indakuak, pixkat eusko gudarrostekuak edo. Ordu arte Gipuzkoatik fascistak pasatu ziren oso erraz, apenas eukizuten aurkakotasunik, oso sakabanatuta zegoen dana, eta batez ere, hori, eusko gudarrostea sortu zanerako, Gipuzkoa guztia hartuta zeukaten reketeak. Orduan, guk Madarixan atera gendun aurra sozialista bazan, eta sozialistak, anarkistak, haineuko gutxi batzuk, eta horrek izan ziren Gipuzkoa defendatzen saiatu zirenak, baina ez zuten ezer lortu. Eta hemen izan zen, orduan, PNV-ak egitzaban Eusko Jaurlaritzak lehenengo akordioa Euskal Errepublika edo horako zerbait antolatzeko, eta orduan PNV sartu zen gerran. Eta hau izan zen lehenengo frentearen hasiera. Orduan, hona etorri zianak, guk ez genekin asko, baina, hau Etxeberrikoak egin duten ikerketa eta gero, ikusten da nola izan ziren lehenengo batalloiak, nahiko altuntun sartu zirela, gauean goizeko izuterriak aldian edo sartu zirela hor, hemen belaustegi hor errekazurotikan ero, eta iso ziren onaino, eta hemen harrapatu zituzten, eta hil zituzten iaia guztiak. Eta hori, omenalditxua edo azteko bertzolari bat esan diate dagoela hemen. Bai? Bota bertzon bat. Bertzoko baina, bai. Atzatu mikrofono da. Euskal Herriak sufrimenduan izan du hainbeste doai, garai batean gertautakoaz ezin gera egon alai, Ziardamendin hil zituztenak eta beste asko ere bai, une honetan gogoratzea besterik ez genduke nahi. Daukagu baitxera hemen, hain zuen ere, hemen Ziardako inguruko bat, berak bere aitxeak eta ikusi zituzten eta enterratu zituzten hilako hauek. Eta, Intoiana, konta egin zuen, pixka, gauzen bateo. Gau hartan, nola izan zen, eta gero nola enterratu zituzten, eta... Oin, 75 urte gertatu zen, reketeak alde batetik eta PNV-koak bestetik, izugarrizko ezbehar bat izan zutela. Guztare egitek etorri ziren, jo ziren, baina guztiak kontra. Gau guztien entzuten egon ziren, nola etorri ziren bestiak, eta eguna argitzean batera, hemen guztako zen. Eta bertan teniente zauena zan Jose Zabala. Honezkero hildagua, goikazo ziten. Gero, Jose Maria Borkoa de Txintxetru eta mordo bat, baina elebarritutak elidutak juntzan Jose Maria Borkoa ere bala bat zote. Gero, Zagara basarrian numait koina botila bat eman zioten, erdi inguru. Eta arek eman izan zion bizia, gaur egun ere bizi izan. Gero, amendik urkaitxiki mendira, Arno bat aldera eta ies egin behar izan zuten.
baina eriduta juntzienak ere nahikoa ez beharrien juntzien. Bestea berez nire aita eta bere auzotarrak enterratu zituzten eta ondiokan hor dabe 11 edo 10 behin. Eta, noiz baiten, ero ez dakit. Bilboko teniente alkarte onzan Iñaki Zabalak bere aita eraman zuenean esan zuen, ze paraje honean egondan nire aita. Agadiko freskotasuna, txorien kantua eta kirtirrak ere kantatzen ziren. Eta atzekabetuta eraman zuen lozten dut bere aita. Feliz Etxeberria, gure alma mater izan zana, hemen hasieran hasi ganean bilatzen eta, bueno, berak izan zizkigun, eta berakin etorri ginean, Vitorio berakin ezagutu genuen, eta, hori, Josen zerrenda eta hortan lan itzugarri egin. Bueno, lore eskaintza bat edo nahi gendunek gutxienez egin, eta, bueno, zulariak jotzen bai guztan. Orain 75 urte, Espainian eta bereziki Euskal Herrian gertatutako sarraskiaren ondoren, genozidioaren ondoren, hurrengo belaunaldiak egin dezakeen txarrena ahaztea da. Estatu honetan ordea, amnesia saiakera egon zen, transizioa ditu zuten garai horretan. Irabazleak zirenak, sarraskiaren arduradunak, euren burua amnistiatu zuten eta galtzailetako batzuren morrontzari esker, botere zatitxo baten truke, gertatutako guztia ahaztea erabaki zuten. Eta gizarteari, krudelkeria hura guztia ahazteko agindu zieten. Espainiako eta Euskal Herriko gizartea suntsitu eta nazionalkatolizismoaren murgiarazi zutenetako batek ere ez du erantzukizunik aitortu behar izan. Herritarrak atxilotu, kartzelaratu, bortxatu, esklabizatu eta fusilatu zituztenak ez dira epaituak izan. Ez hori bakarrik, gaur egun kale eta plazen izenak dauzkate, eta euren omenezko eraikitako kurutzeak eta monumentuak. Baina gu, gaur hona etorri garenok, ez gaude ahazteko prest. Boterean daudenak agintzen diguten arren ezin dugu ahaztu. Faxismoaren aurkako borrokan jarraitzen dugunok, ezin dugu etxi, gizalegearen aurkako gertaera aurrean, egia, erreparazioa eta justizia lortu arte. 75 urte, igaro eta gero, basakeria hura jasan zuen herritar xumeak oraindik beldurtuta daude. Eta ez digute gauza asko esaten. Baina hala ere, jakin ahal izan dugu hemen jendea desagertu dagoela. Ehunka desagertu dauzkagu inguruan.
Batzuk, zehazki hemen Ziardamendin, lurrazpian daude, txakurrak bailiran. Eta ez dute izan gizakilez, zenitarte eta ezagunen artean ganorazko ehorsketarik egiteko posibilitaterik. Askatasunaren alde eta Euskal Herri askatuaren alde borrokan hil zirenak ez dute izan eskerronik. Eta hori, konpontzen saiatuko gara hemendik aurrera. Ordua da, gudari guztiei gure eskerrona adierazteko. Gu, galtzaileen aldekoak gara, garbi daukagu. Eta ez fasistak, ez demokrata erreziklatuak, ez zerbitzari izateko jaiotako morroiek ez gaituzte isilduko. Gora eusko gudariak! Gora! Honekin bukatzen dugu oraingoa eta urtengoa. Hori, eskerrik asko etortziarren eta animatu jendeari laguntzeko datuak ateratzen, bai Elgoibarren, bai Etxeberrin, badago jendea prest dagoena eta lanerako prest dagoena. Eta balin badakizu, gaur bertan agertu zaigoen beste posamen bat egon daitekela, eta holako datuak balin badakizkizu, esan guri. Vale, eskerrik asko. Thank you.